jo abestia eskainiko digu. Hauek haien tabletekin sortuko dute musika guzti zuzenean. Banda aurkeztuko dizuet. Pianoan, Matxalen, Ainize, Izan, Enaitz, Dominik, Egoitz eta Edurne. Gitarran, Amets. Biolinak, zeloak eta basuak, Julen, Erlantz eta Ekaitz. Baterian, Oier, Iskander eta Unal. Eta gure ahotsak, Miriam, Isaro, Alasne, Valentina, Elene, Maitane, Aidane, Jon, Jaime, Alicia, Olatz, Aiora eta ni. Nothing but